Aurten orain aurkeztu behar deun 10 urte begirako ekintza plan hori landu da 3 eremu diferentetan. Batetik lanean aritu dira herritarrak, elkarteak eta herritarrak, beste batetik teknikariak ere lanean aritu dira, eta azkenik baita ere udal ordezkari politikoak ere bere ekarpenak egin dituzte. 3 talde ezberdin, baino lanean nolabaitek batea, ez? Lan honen balore importantena da konsensuan egindako lan badala, konsensutik eta konsensura, ez? Badakizute urte erdian ibilbide bat egin du partaidetza batzordeak, egindako urte eta erdiko lan horren ondoren, pixka bat diagnostikoa egin, lehen aurkeztutako liburu horren aritik, bisio bat egin, gaur ekintza plana aurkezten da. Ekintza plan honek egiten du 10 urteko prospekzio bat, baina badauka balore handi bat da urtez urteko jarduera batzuk ere erabakitzeko aukera ematen duela. Zein da balore nagusiena? Balore nagusiena da gobernantza berri horren eredu horren markoan kokatuta gaudela buru belarri. Importantena ez dela orain arte egindana baizik eta hemendik aurrera datorrena, ez? Baina, klaro, hemendik aurrera datorren hori egiteko lana urte eta erdi honetan eginda. Planifikazio horretan, jarduera zehatzak emaitza izango dute urtez urteko aurrekontuetan, eta horrek aukera emandoko digu nolabaiteko jarraipen lan bat egiteko, ez? Hori izango da, azkenean, froga nolabaitek gauzatzen dela errealitatean, herritarrak, teknikariak eta udal ordezkariak batera egiten duten lan horretan eta proposamen horretan nolabaiteke eragin erreal bat baduela gure herrian, ez? 4 ildo nagusi ditu, bata pertsona, beste bate kultura eta euskera, herri bizitzailea, 3. bat garapen ekonomikoa, hiri ekonomia, eta 4. ingurumena eta herri antolaketa. 4 ildo hauen barrun landu die 24 programa, eta programa bakoitzaren barruan 73 ekintza. Dokumentu hau zenbateko lana edo eukidon, urte bat eta terdiko proiektua izan da. 100 herritar baino gehiago parte hartu dute, horietako erdi baino gehiago emakumezko. 50 elkarte edo eragile baino gehiago ordezkatuta egon die. Udaleko 11 teknikari, sail desberdinetako teknikarik egon die, lankidetza maila osatu genuen gune bat edo lanen proiektua aurrera eramateko. 2 arduradun tekniko egon die espreski proiektua eramaten, partaidetzako teknikaria eta agenda 21koa. Modu zeharkautasunez berdintasuneko saila egon da planaren gainean, eta adostasunezko dokumento bat lortu da, alderdi guztiek egindako ekarpenak sartu die dokumentu hontan, eta plenoan onartzerakoan ez da kontrako bozkaik edo egonez.